Gizarte zerbitzurik ez behar izatea ederki legoke. Horrek esan nahiko luke gure gizartean denok zahar eta gazte osasuntsu eta gaixo gure eguneroko betebeharrak asereta genituzkeela. Baina tamalez ez da horrela, eta gizarte zerbitzuei dagokie gutxiene hori betetzea. Udalak eskaintzen ditu beharrean daudenentzako zerbitzuak, baita eman ere eskatzen dutenei, baina dagokien guztiek jasotzen dute zerbitzua? Irudipena daukagu asko ezakitela horietara joateko aukera dutenik ere. Baldakigu zein egoeratan bizi diren adin handieneko gizonak. Ez esango genuke. Orduan, gure proposamena da Gizarte Zerbitzuen batzordeak bidalita inkesta zabal bat egitea, adin bateko lazkotarren artean. Inkesta horretan jaso beharko genuke nolako sarrerak ere dituzten adineko horiek, norekin bizi diren, bizilekoa beren beharretara egokituta dagoen, udalak eskaintzen dituen zerbitzuak ezagutzen dituen eta bar. Eta horrelako lan bat egin daiteke ikerkera etxe bati dirutza ordainduta, baina guk beste ideia bat proposatzen dugu kostua merkatzeko. Inkestagileak boluntariak izatea, ikergai dugun adintartean dauden edo horretara hurbiltzen ari diren erretiratuak izan daitezke inkesta burutzen dutenak.